iziai orgullo edo harrotasunik bada da garai hortan ere euskerak leku eukitzea greba kontestu batean. Hain zuzen ere, Felix Artetxe bazen garaiko grebako prentsa bozera mailetako bat, eta berak kontatuko digu nolako garrantzia izan zuen, edo nolako enpeinua izan zuten ere batzuk, aktak, interbentzioak, laburpenak euskeraz egin izanarena, prentsari ere euskeraz zuzentzearena, kontestu horretan guztian ere nolabait hizkuntzaren aldeko aktivismo bat bultzatzearena, eta nola bermatu ahal izan zen, balako kontestu batean, ez bakarrik lantegian, baizik eta garaiko kontestu hartan, euskerak presentzia bat edukitzea greban, beraz, Felix, zure hitzen zai. Eskarrik asko, Maider. Ez da, ia dena esan dezu, han euskarari buruz landu genuena. Bueno, bai, greba hasita berehala, greba batzordea osatu zenean, antolamendu guziaren tartean helburu bat ere erantsi genuen. Eta izan zen nolabait greban euskera nolabait sustatzea, euskarak presentzia bat izan zezala. Hortan saiatu ginen, eta hori gauzatzeko bi arlotan edo landu genuen. Alde batetik, grebatik kanpora, eta bestea, greban bertan, greban barruan. Baina, gazteenok pixka bat ideia bat egin dezazuen, labur-labur egingo dut garai hartako lasarten euskerak zuen presentzia. Egia da, 9 urte lehenago sortu zen ikastola. 14 urte lehenago gau eskola txiki xume bat ere antolatu zen, eta herriko hainbat erakundek eta hainbat taldek nolabait egiten zituzten, egiten genituen zenbait ekintza euskera, euskal kultura eta bat sustatzeko. Bertsolari jaialdiak, abeslari jaialdiak, euskal kultur asteak eta bar. Beraz, bazegoen halako euskera lasarteko etxetan bakarrik ez, baizik kaletan ere agertzedin. Baina, egia da, garai hartan, euskararen presentzia lasarten oso eskasa zela. Lasarteko kaletan, lasarteko harreman sozialetan. Hori harreman sozialetan balin bazen, lan munduan, lan harremanetan, eta are gutxiago Michelinen, euskara presentziarik ez zuen, edo hutsaren hurrengoa zuela. Orduan, hori pixkat kontuan hartuz, egitea lortu genuen pixka bat izan zen, alde batetik hasieran esan dudan bezala, grebatik kanpora. Nola hori? Maiderrek pixka esan du. Informazio azpi batzordean egiten genituen prentsari bidaltzeko oharrak eta era guztietako idatzi horiek euskal komunikabideetara ere zabaltzea. Orduan ez zegoen asko, egunkaririk ez zegoen, Euskaldunon egunkari handikan urte batzutara erten zen, baina, bazeuden informazio orokorreko hainbat aldizkari, ala nola, zeruko argian, Anaitasuna, Goizargi, eta bar. Orduan, hori ere, nolabaiteko ahalegintxo bat zan, ezta? Guk agertu nahi genuen, eta nahi genuen, euskerazko komunikabide horietan ere, gure berri eta euskeraz eman zedin. Eta egiari zor, euskerazko aldizkari hauek oso ondo portatu ziren gurekin. Esan nahi dut, batez ere hemengo inguruetako
egunkariak, aldizkariak orduan bai, baina gaztelerazko, ziren guztiak, gaztelerazkoak, ez ziren hain ondo portatu esan nahi dut, gu bidaltzen genituen oharrak, bidali ez, eraman, zenbait egunkarietara eskura eramaten genituen, ezta? Eta, eraman eta argitaratu ez, kaleratu ez, edo guk egindako oharrari izugarrizko bozketak eginaz, eta gero horrela xeago hobetu zen, baina normalean ez ziren oso ondo nolabait gurekin portatu, baina euskarazko aldizkari hauetan, dena, bidalitako guzia argitara emateaz aparte, gainera, komentarioetan eta horrelakoetan, nolabait esateko, gure aldea agertu ziren, gure borrokaren alde atera ziren. Orduan, hori eskertzekoa izan zen. Eta, hortik aparte, komunikazioari dagokionez eta kanpora, beste mailatxo batean, baina, egin behar zen, pegatinak eta kartelak eta pankartak eta horiek, eta ere, euskaraz eta erderaz egitea. Eta bestea, eta zailena, eta ahalbide gutxienak ematen zizkiguna zen, barruan, hau da, geure artean euskara nola. Ahalbide, lehen esan dudan bezala, garaiaietako lasarteko eta Michelingo langileen arteko egoera, ez dakit, soziolinguistikoa nolako zen ikusita, garbi dago, gure asanbladak ia oso osorik, ia erabat, gaztelaniaz egiten zirela, gaztelania zen hango hizkuntza. Baina, nolabait, euskarari lekua eman nahian, pentsatu genuen, asanblada guztiak, asanblada bakoitza bukatzen zenean, bertan landu ziren eta eztabaidatu ziren gai guztien laburpena, eta gero oso garrantzitsua, hartu ziren, hurrengo egunetarako edo grebaren jarraipenerako hartu ziren erabakiak azaltzea, hori dana euskaraz egitea. Eta hauxe da guztia. Beraz, asko gutxi, ahal genuena egin genuen da, hor dago, eskerrik asko. Hauxe da guztia, Felix, baina ez gutxi ez.